Kaixo, Izaskun Suberbiola naiz, Mater Ontzi Museo Ekoaktiboko zuzendaria. Mater gara, ingurumen hezkuntza zentro berritzailea, egurrez eraikitako euskal azken atunontzi handia desguazetik salbatu genuen ontzi museo ekoaktiboan bihurtuz. Gaur egun, itsasoa ezagutzeko, maitatzeko eta babesteko esperientziak eskaintzen ditugu. Gure portu basea Pasaian dago, hemen jaio zen gure elkartea, Itsasgela Aula del Mar, gure itsasoa eta gure ingurumena babesteko. Ongi etorriak ontzira! Zero zabor uretan, hondakinen prebentziorako gure kanpaina garrantzitsua da, zeina udalerri ezberdinak batzen dituen itsas hondakinen aurka ekiteko oinarritik. Kanpaina honek hondakinen murrizketa sustatzen du, kontsumo arduratsuen ohiturak landuz. Zaborrik hoberena sortzen ez dena da. Hauxe da gure leloa. Ideia da jasangarritasunarentzat aldaketa kultural bat sortzea. Kanpaina honek urtero 500 eragile aktibo baino gehiago biltzen ditu. Horien artean udalak, ikastetxeak, komertzioak eta abar, 17 euskal udalerrietan. Gainera, uztailan itsasontziarekin egiten dugun portuz portuko trabesian, 3.000 pertsona baino gehiago parte hartzen dute bertako jardueretan. Adibidez, itsas hondakinen arrantzak eta bilketak, tailer didaktikoak edo zabor eta bioren kalejirak. Ekintza guzti hauekin, komunitatearen kontzientzia aldaketa bat lortu nahi dugu, inpaktu iraunkor bat sortzeko. Urte honetan, egindako lana dela eta hedabideei esker, estimatzen da 10.000 pertsona baino gehiagori iritsi zaiola murrizketa mezua. Zero zabor uretan kanpainaren funtsa bere ikuspuntu kolektibo eta eraldatzailean dago. Ingurumen hezkuntzaren bitartez, tokiko komunitateak eta pertsona parte hartzaileak eragile aktibo bihurtzen dira. Guztiak etorkizun jasangarriago baten ardura dugulako, denak ontzi berean gaudelako.